Liburuak irakurri, kartetan jolastu edo mahai jokoetan aritzea ekintza sinpleak dira pertsona gehienentzat, baina zailtasunak sortu dira pertsona hori itsua denean edo gabezi bisualak dituenean. Itsuen edo ikusteko zailtasunak dituzten pertsonen unibertsoak gizarteari gerturatzea da, hain zuzen, Onzeren ate irekien jardunaldien helburua. Hartara, Onzeren Donostiako egoitzara joaten direnek, itsuentza dituzten hainbat zerbitzu, baliabide eta material ezagutzeko aukera daukate. Amaia Zalakain itsua da, eta Onzen egiten du lan. Hark azaldu digu zer baliabide dituzten itsuentzat. Badaude aparatuak izkiak handitzeko, eta ordenagailuekin baita programa bereziak letrak edo izkiak handitzen dituna, eta abotsakin lantzen den programak pantailan agertzen dena abotsak esaten du, eta baita braillez irakurtzeko pantailan agertzen dena. MP3 bereziak, telefonuak, programa mobilak abotsakin. Y aprovecharon el reflujo de la ola para llevar el bote. Hemen daukagu ipuiak, sumatzen dira kolorek desberdinak eta den, hau da pixka bat umentzako, asteko irakurtzen pixka bat baita jolasten. Aprobetxatzen dira koloreak eta baita testura. Hau da, beti eskuak lantzeko. Puntuak oso txikiak dira, orduan landu berda asko taktua puntuak ikutxu baino lehen. Zu txikitatik landu baduzu eskuak eta ez dakazu beste arazorik, normalki bai, oso ona izango duzu, baina badago jendia, naiz eta itsua izan, takto kaskarra dakarra. Braille itsuen idazketa sistemako irakaslea ere bada Amaia. Idazketa berezi hau zertan datzan azaldu digu. Domino fitxa izan baliz bezala dela, tardun nola puntu bakoitzak bere numeroa dauka, orduan alfabetuakin, ikusten dute nola letra bakoitza puntu batzuk dauzkala, eta numeroakin, ni adibidez jabadakit A, ezkerreko goikoa dela, orduan badakigu bat dela. Lantzen dugu jendiakin, pixka bat jakiteko nola doa braille eta pixka bat nola ikendia letrak. Azkenean da, aukerak 6 puntu jartzeko, eta letra bakoitza puntu batzuk fijo daukala, eta orduan bistakin da, azkenean hori buruz ikastea. Gainera, bisitariek itsuaren azalean sartzeko aukera daukate. Bisitan, bastoi eta antifazarekin ibili, itsuentzat prestatutako pelikulak ikusi, edota jolas berezietan parte hartzen dute. Horietako bat da, goalbal jolasa. Baloiakin jolasteko baloia txintxarria dauzka, orduan da gelditzeko baloia. Eta, praktika pixka bat iken dute, probatzeko. Batzuentzat jolas esperimentala dena ordea, eguneroko errealitatea da beste askorentzat. Hain zuzen ere, horixe da bisiten helburua. Jendea konturatzea, zenbaterainokoak diren, itsuek egunero gainditu behar dituzten oztopo eta trabak. Itsuekin egiten duten lana zein den azaldu digu Juanjo San Sebastian osatze arduradunak. Nire lana hori da, norbaitek Gipuzkoa osotik deitzen didate, adibidez, aizun nahi dutela ikasi nire bidea, nire etxetik erosketak egitea. Orduan, hasten gara poliki makilakin, referentziak ikasten. Onzek 70 urte baino gehiago daramatza ikusmen zailtasunak dituzten pertsonei gizarte zerbitzu espezializatua eskaintzen. Soilik kupoi salmentetatik lortzen duten diruak eta milaka afiliatuen lanak zeregin honetan mundu osoko erreferente nagusi bihurtu dute erakundea. No he hablado desde que tenía 6 años. Nadie sabe por qué.